Konfinamenduaren 7. astea ere agortzear garen honetan, lau eztabaida, bataila edo pulso politiko nagusi dago, modu batean edo bestean, hein batean edo bestean, gure etorkizun hurbila baldintzatuko dutenak. Batetik, pandemiari aurre egiteko planteamendu eta neurrien gainekoa, bigarrenik, EAEko hauteskundeen dataren ingurukoa, hirugarrenik, Moncloako itun berri batzuk egiteko proposamen horren gainean ematen ari dena, eta laugarrenik, berreraikuntza, kontzeptu edo hitz fetitxe berri horren bueltan edo horren inguruan ematen ari dena. Lehen eztabaidari helduta, esan konfinamendura berandu eta gaizki iritsi ziren horiek konfinamendutik azkarregi eta gaizki atera nahi dutela. Munduko osasun erakundeak eta komunitate zientifikoak ohartarazi dute, eta ohartarazten ari dira horrek izan litzakeen arriskuez. Azken batean horrek eragin lezakeelako irteerako, laukira bueltatzea orain arteko nolabait neurriak alperrikako egitea, eta azken batean aste edo hilabete gutxi batzuen buruan konfinamendu berri bat egin behar izatea horrek izango lituzken ondorioekin. Horregatik gu planteatzen ari garena eta EH Bildu planteatzen ari dena da deskonfinamendua edo deseskalada egin beharra dagoela, baina beharrezko eta ezinbesteko nolabait berme egin. Zentzu horretan EH Bilduk aurkeztu du deskonfinamendurako edo deseskaladarako bere plana, zeinaren ardatze nagusiena nolabait den kasu positiboen eta bere kontaktuen detekzio goiztiarra, eta horretarako PCR test famatuen orokortzea. Horrekin batera, eztabaida honen baitan, jokoan dago ere pandemiaren eta bere ondorio sozial eta ekonomikoen kostea nork ordaintzen duen, orain arte zoritxarrez koste hori beste behin ere betikoen, alegia behekoen bizkar gainean erortzen ari da, eta zentzu horretan gu jarraituko dugu aldarrikatzen krisi hau kapitalak ordaindu behar duela, eta jarraituko dugu horretarako neurri eta proposamen konkretuak mahai gaineratzen. Azkenik, eztabaida honi dagokionez, jarraituko dugu aldarrikatzen kasu honetan deseskalada edo deskonfinamendua hemen erabakitzeko modua eta aukera izan behar dugula, batetik gure eskubidea delako, eta bestetik frogatua dagoelako birusari arrakastaz aurre egin dioten esperientziek hala erakusten dutelako, deseskalada eta deskonfinamendu horri begira funtseskoak ez direla deszentralizazioa eta tokiko errealitateei erantzun espezifikoa eman ahal izatea. Bigarren eztabaida edo bataila politikoari dagokionez, EAEko hauteskundeen nolabait datari dagokionez, esan PNVk korrika eta presaka egin nahi dituela hauteskunde horiek, aurreratu egin zituen garaian, ikaragarri kostatu zitzaion gero pandemia betean nolabait hauteskunde horiek bertan bera uztea, eta orain berriro ere korrika eta presaka dabil. Uztailean egin nahiko lituzka hauteskunde horiek, eta gure ustez presa horien atzean dagoena da jakitun dela, edo jakitun direla pandemiaren ondorio sozial eta ekonomikoak ikaragarriak izango direla, austeek eta hileek aurrera egin ahala handiagoak izango direla, eta zentzu horretan bilatzen ari dena da horrek eragin liezaiokeen kostea edo desgastea ekidin edo saiestu alizatea. Horren aurrean gure planteamendua da, garaian genuen berdina, gure ustez ez dago inondik inora baldintzarik hauteskunde batzuk egiteko, eta ez dago gaur gaurkoz behintzat ez jakiterik ea uztailean izango ote diren. Zentzu horretan ez diogu halako ezinbestekotasunik ikusten hauteskunde horiek lehen bailen egiteari. Eta bigarrenik, eta are garrantzitsuagoa dena, ez zaigu iruditzen inondik inora ere une honetan lehentasuna hauteskundeek dutenik. Une honetan gure ustez lehentasun osoa gainera dute edo izan beharko lukete pandemiari aurre egiteko neurriek, eta baita ere haren ondorio sozial eta ekonomikoei aurre egin alizateko neurriek. Hortik aurrera planteatzen duguna da, ikusiko dugula, joango garela, astez aste ikusten
zer datu dauden, datuek hobera egiten ote duten, eta alabalitz, beti ere aukera dago irailean edo urrian bertan hauteskunde horiek egiteko. Hirugarren eztabaida, bataila edo pulso politikoari helduta. Moncloako itun berri batzuk egiteko proposamen horri edo helduta. Esan gaur-gaurkoz goiz dela, jakiteko proposamen horien atzean zehazki zer dagoen, eta baita ere, proposamen horiek zer nolako edo proposamen horrek zer nolako ibilbidea, garapena eta irismena izango ote duen, baldin eta izango badituen, ez? Esan, eskuinaren erreakzioa edo astapeneko erreakzioa bederen ikusita ez dirudiela inondik inora estatu operazio baten aurrean gaudenik, alegia Pedro Sánchezek bota zuen edo luzatu zuen proposamen horren atzean estatua dagoenik, baina segun eta eskuinaren, Espainiar eskuinaren eta nagusiki PP-ren erantzuna zein den, pentsatzen duguna da edo esaten duguna da, akaso amail lezakeela proposamen horrek estatue operazio bat izaten, ez? Zentzu horretan, pentsatzen duguna da, ein batean gaudela azaroaren 10-eko hauteskundeen aurretik geunden antzeko egoera batean, non eta, pandemiaren eta haren nolabait ostean, etorriko den, dagoeneko hemen den, krisi ekonomiko eta sozialaren larritasuna ikusita, non eta, berriro diote, estatu ikuspegi batetik, erregimen ikuspegi batetik arrazoizkoena edo logikoena litzatekeen, estatu edo erregimen gobernu bat eratzea, alegia PSOE-ren eta PP-ren gutxieneko elkar ulertze bat edo adostasun bat ematea, eta non eta egin batean Espainiar eskuinaren esku, PP-ren esku dagoen akaso orduan ez bezala, oraingoan nolabait proposamen horri erantzun positibo bat ematea, besterik ez bada PSOE-ren eta Podemosen gobernua eta inbestidurako gehiengoa lehertarazten saiatzeko. Horregatik diogu, abia puntuan ez dela edo ez dirudiela denik nolabait erregimen operazio bat, baina segun eta PPek nola jokatzen duen, akaso azkenerako gisa horretako operazio bat izaten amailezakela. Zentzu horretan gure planteamendua izango da, azaroaren 10-etik aurrera mantendu dugun berdina, gu saiatuko gara nolabait PP-ren eta PSOE-ren arteko edozein elkarulertze zailtzen edo saiesten, saiatuko gara inbestidurako gehiengoa albait gehien iraunarazten, azken batean denbora irabazteko. Denbora irabazteko zertarako batetik Kataluniarekin nolabait artikulazio hori sakontzeko, soberanismoa indartzen segitzeko, presoen auzian albait gehien aurreratzeko, eta nazioartean ere gure prozesuen nolabait aldeko ahalik eta baldintzarik onena lortzeko. Hortik aurrera, esan bezala, ikusteke dago zein garapen duen proposamen horrek. Eta azken nolabait eztabaida, bataila edo pulsu politikoari dagokionez. Berreraikuntzaren eztabaida horri dagokionez. Esan jokoan dagoela batetik berreraikuntza hori zein nolabait markotan ematen den, alegia Espainiari buruzari ote garen eta zentzu horretan Espainiar markoari lotzen ote gatzaizkion, alaldiz berreraikuntza hori hemen, Euskal Herrian nolabait kokatzen ote dugun edo kokatzen ote den. Eta horrekin batera jokoan dago berreraikuntza horren irismena. Alegia, ea orain arteko ordena sozial eta ekonomikoaren berreraikuntza huts bat egiten ote den, alaldiz nolabait ordena horren sakoneko eraldaketa bat. Esan gabe doa, gu zalantzari gabe berreraikuntza hori Euskal Herrian eta berreraikuntza bat baino sakoneko eraldaketa bat egitearen aldekoak garela eta hala aldarrikatuko dugula. Krisi honetan zehar nabarmen gelditu da batetik burujabetzaren beharra, estatu propio bat izatearen beharra, eta bestetik indarrean den eredu sozial eta ekonomikoaren alegia kapitalismo neoliberalaren utxune eta bidegabekeriak.
egoera politiko, sozial eta ekonomikoa nola, hala astindu ditu koronavirusak, orain arteko ez mantra neoliberalak, orain arteko edo arrazionalitate neoliberalak. Eta horrek aukera bat sortzen du, aukera handia. García Linerak dio horrelako garaietan, horrelako uneetan, krisi momentuetan, sinesmenen ustutze bat ematen dela, eta zentu horretan aukera nolabait zabaltzen zaiela, indar eraldatzailei, sinesmen berriak nolabait paratzeko jendearen buruetan edo kontziente kolektiboan. Hori nolabait aprobetxatu beharra du soberanismo eraldatzaileak. Aprobetxatu behar dugu PNV-ri eta UPN-ri, sentido común de época, delakoa lehiatu, nolabait proiektu, soberanista, eraldatzailea, hegemoniko bilakatzen saiatu, eta izaera bereko bloke historiko bat eraikitzen saiatzeko. Hitz bitan, aprobetxatu behar dugu egoera, nolabait gure proiektu politikoa, gehiengo baten, gehiengo sozial baten proiektu politikoa bihurtzeko. Horretarako, 3 zeregin nagusi dugu, batetik behar dugu narratiba soberanista potente bat eta erakargarri bat euskal eskala aurkeztuko duena, herri gisa, parez pare ditugun erronkei eta mehatxuei, erantzun izateko eskala eraginkorren moduan, bigarrenik ezkerreko soberanismoak edo soberanismo eraldatzaileak behar du nahikoa zehaztasun, erakargarritasun eta gauzagarritasun izango duten proposamenak egiteko nolabait ahalmena, alegia gisa horretako ahalmen propositibo bat, zentzu horretan esan une honetan, koiuntura honetan, utopiari eustea eta zentzu horretan zibilizazio alternatibo bat aldarrikatzea bezain garrantzitsua dela hemen eta orain gehiengo sozial zabalen lan eta bizi baldintzak hobetuko dituzten proposamenak egitea, eta zentzu horretan soberanismoak frogatzea nolabait utila dela, funtzionala zaiela gehiengo sozial hoiei bere bizi baldintzak hobetzeko, bere egoera hobetzeko. Eta 3. eta azken zeregina litzateke, mugimendu sozial emergenteak, aldarri emantzipatzaileak indartzea eta horiek ahal dela soberanismoaren, burujabetzaren errelatora edo narratibara biltzea. Zehazki, mugimendu feministaz, mugimendu ekologistaz, gazte mugimenduaz, pensionisten mugimenduaz nolabait ari naiz. Horiek indartzea ere gure zeregina lehentasunezko zeregin bat, eta esan bezala saiatu behar dugu, horiek guztiak nolabait burujabetzaren errelatoan, narratiban, edo ardatze horren baitan biltzen, edo ardatz horretara biltzen. Bukatzeko esan, ez dagoela inon idatzita, noski, krisi honek kapitalismoaren zilegitasuna eta oinarri materialak desagerraraziko dituenik, baina ez dago inon idatzita ere nolabait kapitalismoa eta Espainiar eta Frantziar estatuen zapalkuntza betierekoa denik. Zentzu horretan esan batzuk eta besteak boteretsuak direla, baina ez garaitezinak. Guk konbentzituta gaude, bataila hau azkenean behekoek irabaziko dugula, jendeak, langileek, emakumeek, etorkinek, nolabait menperatuek azken batean herriek.